Bagoaz funtzio trigonometrikoen deribatuekin, eta hemen ditugu hiru funtzio trigonometriko garrantzitsuenak, sinua, kosinua eta tangentea. Zelan deribatzen dira? Begira, sinuaren deribatua izango da kosinua. Kosinuaren deribatua minus sinua, eta tangentearen deribatua izango da bat gehi tangentearen karratua, edo baita ere deribatu daiteke bat zati kosenoaren karratua bezala. Orduan, hori x dagoen guztietan. X agertzen danean, zuzenean deribatua egiten dugu horrela. Zer gertatzen da x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat agertzen bazaigu hemen. Orduan, egin beharko genduan azan, hemen deribatu dugun bezala deribatu, hau da, sinuaren kasuan deribatua izango litzateke kosinu, baina gero bukatu beharko genduan katearen erregela aplikatzen. Eta bider barrukoaren deribatua egiten. Adibide bat jarriko dut, begira, imaginatu, badaukagula i berdin sinu 5x. Honen deribatua izango litzateke kosinu 5x, ezta? Ze sinuaren deribatua da kosinua. Baina hemen barruan x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukagunez, bukatu beharko genduan katearen erregela aplikatzen eta bider barrukoaren deribatu egiten, kasu honetan 5. Egingo ditugu ariketa batzuk hurrengo diapositiban. Egingo ditugu hemen dauden funtzioen deribatuak, hasiko gara lehenengo funtziotik, daukagu kosinu 3x ken pi. Honen deribatua, kosenoaren deribatua, badakigu dela, minus sinu 3x ken pi. Baina, gertatzen dena da, hemen, barruan, kosenoaren barruan, daukaguna da x baino konplejoagoa dan funtzio bat. Orduan, bukatu behar dugu katearen erregela egiten. Hau da, bukatu behar dugu egiten bider barrukoaren deribatua. 3xen deribatua da 3, ken piren deribatua dala 0, geratzen zaigu 3. Beraz, emaitza izango da, minus 3 bider, sinu 3x ken pi. Hori alde batetik. Gero, beste alde batetik. Daukagu, sinu berbi 3x gehi pi zati bi. Hau beste modu batera jarriko dut, eta horrelagian igual hobeto ulertuko da egitera goazena. Sinu 3x gehi pi zati bi, eta hori dana berbi. Bi adierazpen hauek bardinak dira. Berbi hori agertzen danean sinuaren gainean egiten ari gara arrazoi trigonometriko guztia berbi, hemen agertzen den bezala. Orduan, begira, zer da hemen gertatzen dena? Berreketa bat daukagula. Arrazoi trigonometriko bat berreketa baten barruan. Orduan, hori daukagunean, egin behar duguna da lehenengo berreketa deribatu. Oda, deribatzen dugunean beti joan bergara kanpotik barrura. Orduan, kanpoan daukagun lehenengo funtzioa danez berreketaren teknika aplikatuko dugu. Hau da, berretzailea pasatuko dugu aurrera biderkatzen, eta gero oneri bat kenduko diogu. Orduan, geratuko zaigu, bi bider, sinu 3x gehi pi zati bi, berbat, ezta? Ze bi ken bat, da bat. Badakit ez dela beharrezkoa jartzea, baina jartzen dut orain argi geratu daiten dana. Baina kontua da, berreketa honen barruan, berrekizunean, x baino konplejoagoa dan funtzio bat dagoela. Orduan, bukatu behar dugu katearen erregela aplikatzen, hau da, barrukoaren deribatuagatik biderkatzen. Bider, barrukoaren deribatua egiterakoan, sinuaren deribatua da kosinua. Orduan, kosinu 3x gehi pi zati bi. Zer gertatzen da? Arrazoi trigonometriko honen barruan daukaguna, x baino konplejoagoa danez, bukatu behar dugu, ez dugu bakarrik sinu honen deribatua egin behar. Gero ere, egin beharko dugu bider, sinuaren barruan dagoenaren deribatua. Orduan, bider 3x gehi pi zati biren deribatua izango litzateke bider 3 egitea. Orduan, orain egin behar duguna da, hau pixka bat txukundu, bider 3 eta bider 2 daukagu hemen, orduan pasatuko dugu aurrera, eta orduan geratuko zaigu 6 bider, sinu 3x gehi pi zati bi, bider kosinu 3x gehi pi zati bi. Eta orain bai. Eta bagoaz azkenengoarekin, Azkenengoan daukagu, tangente xen logaritmo nepertarra. Hau da, arrazoi trigonometriko bat, logaritmo baten argumentuan. Orduan, gertatzen zaiguna da, arrazoi trigonometrikoa dagoela, logaritmo nepertarraren barruan, konposizio bat dago hemen ere bai. Orduan, gogoratu beti esaten dugula, deribatu behar dugula kanpotik barrurantza. Beraz, lehenengo eta behin deribatu behar dugu logaritmo nepertarra. Logaritmo nepertarraren deribatua da bat zati argumentua, kasu honetan tangente x.
Eta orain, begin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Tangente xen deribatua, jarri dezakegu bat gehi tangente berbi, edo jarri dezakegu ere bai, bat zati koseno berbi. Eta badakigu, hau garatuko dugu pizka bat. Horrela egongo litzateke ja deribatuta, baina garatuko dugu pizka bat gehiago. Tangentea izango litzateke sinua zati kosinua, ezta? Orduan, bat zati sinu zati kosinu x, bider bat zati kosinu berbi, orduan begira, hemen egin dezakeguna da simplifikatu. Honek biak, momentu bat, simplifikatu daitezke. Eta orduan, geratzen zaigu, bat zati sinu x bider kosinu x. Eta listo.